Nola saltzen zaio ume bati bere gurasoak dibortziatu egingo direla? Uda pasatzera baino naiz etorri. Egia esan, gizakia dizu, baina ez duzu presidente ordea engainatuko. Armada estralurtarraren espioia zara, ez da ala? Erditzaile horiek geldiarazi behar ditugu. Ontzia ondatu eginda eta gizon batek lapurtu du. Ezin du itzuli, lagundu behar diogu. UHE biltzaileen elkarteak presidente berria doka. Era baino lehen aurkitu behar dugu ontzi hori antenatxo. Pietro gaizkile alakoa.